Web orri hau, Zarauzko udaleko departamentu guztien arteko elkarlanaren emaitza da. Lana gogorra izan da, zaila eta bere denbora eman duena, oso garbi geneukalako web berria honek 21. gizaldiari begira izan behar zuela eta baita ere komunikabide egoki eta eguneratu bat izan beharko lukela Zarauzko udala eta herritarren artean. Hainbat berrikuntza helburu izan ditugu kontutan eta besteak beste plataforma berri bat sustatu nahi genuen, etorkizuneko beharrak ere bete ditzan. Bestalde, kontutan izan dugu web orriak responsive deitzen zaiona izan behar zuela, hain justu edozein gailutan, tablet, smartphone eta antzerakoetan ere erabilgarria izan behar zuelako. Komunikazio tresna modernoa izan behar baldin badu, ezinbestekoa da bertan herritarren intereserako izan behar duten atalak txertatuak izatea. Albisteak, agenda, bannerra, berri bereziak emateko eta abar. Eduki osoa goitik bera berritu dugu. Eta aprobetxatu dugu nola ez, hainbat atal berri ere bertan txertatzeko gero ikusiko duzuen bezala. Aipatuko genituzke, besteak beste, tramiteak online egiteko atala, parte hartzaren atala, gardentasunaren atala eta lehen esan bezala, baita ere oso agenda zabal eta potentea. Guzti horiek izan ditugu kontutan web hau diseinatzeko garaian eta erabilgarritasun aldetikan ere bilatzailea ere laguntzea nolabait web orria erabiltzen, hori ere kontutan izan dugu hasieratikan. Beraz, web orri erabilgarri, informazioa egoki antolatuta eta baita ere gauza bat oso garbi izan da. Lehenengo urratsa dela eta web orri berri hau zerbait dinamikoa izan behar duela. Zerbait dinamikoa izan behar duela eta tresna, esan dugun bezala, tresna erabilgarria, Zarauzko udala eta herritar, elkarte eta guztiekin harremana estuagoa eta lotuagoa izateko. Nola ez, web orri hau, bai albiste aldetik, bai agenda aldetik, irekia dago herriko sustatzaile eta elkarte guztiei. Beraz, bere momentuan adieraziko dizuegu, gaur egun egiten dezuen bezala, zuen ekintza eta egitarauak udalari helarazten baldin badizkiotzue, udalak ere lagunduko dizuela zuen ekitaldien berri ematen. Eta besterik gabe, orain web orria bera aurkeztera pasatuko gara. Ikusten dezuen bezala, lehen orrian, hasierako orrian, goi partean berriak izango ditugu, beraiek automatikoki pasatuko dira, edo bestela, eskerrezkubi pasatu ahal izango dituzue. Ondoren, udalaren antolakuntza hainbat gai izango dituzue, eta gero herritaren aldetikan oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigun bi atal. Alegia, udalarekin elektronikoki tramiteak egiteko gunea eta baita ere online ordainketak egiteko gunea. Ondoren, agendaren gai nagusienak edo ekitaldi nagusienak ikusteko aukera izango dezue, eta ikusten dezuen bezala goitik bera, hainbat atal ikusiko dituzue. Hemen duzue menu nagusia, eta menuan, kasu bakoitzean, dauzkatzue,
desplegableak. Hizkuntza, bi hizkuntzetan dago, dakizuen bezala turismo bulegoaren kasuan 4 hizkuntzak kudeatzen ditu web orriak, baina kasu honetan euskeraz eta gazteleraz daukazue web orria. Udalaren kasuan, hemen ikusi dezakezuen bezala, Zarauzko udaleko departamentuen berri izango dezue, erakundeak, ze soziedade eta hainbat datu berezi. Deialdien kasuan, eta horri erreferentzi berezi eginaz, kontratatzailearen profilera joan ahal izango dezue. Bertan, Zarauzko udalak zabalik dituen edo izan dituen lizitazio guztien informazioa daukazue. Ez bakarrik kontratu handiena, baizik eta kontratu txikien ere dena izango dezue atal honetan gardentasun ikuspegitikan. Zure zerbitzura joaten baldin magara, hemen departamentu bakoitzak ematen dizkitzuen zerbitzuen berri azalduko zaizue. Adibidez, kulturan sartzen baldin magara, kulturarekin lotutako agendako ekitaldi nagusienak izango dituzue, ze ekintza, kultur departamentuak ematen dituen zerbitzuak, eta baita ere segune edo espazio fisiko kudeatzen dituen departamentuak. Nola ez, eta lehen azaldu dugun bezala, eragileek ere bere espazioa badute web orrian. Erreferentzia egin nahi dugu tramitei buruz lan handia egin dela Zarauzko udalian, alden eta tramite gehienak online egiteko aukera izateko. Beraz, tramiteak gunera sartzen baldin bazarete, hemen ikusiko duzue bi hizkuntzetan, bai euskeraz eta bai gazteleraz, hainbat atal, gero beste bideo batean erreferentzi espresoa egingo dugunak. Zer dagoen agendaurrean, zeintzuk diran tramite erabilgarrienak, eta departamentu desberdinetako tramiteak ere hemen dituzue. Hori esan da, aipatu, ordainketak ere online egiteko aukera badagoela. Horretarako, nire ordainketa euskal plataforma erabiltzen dugu, eta hemen oso urrats erresakin eta oso modu errazean zuen ordainketak online kreditu txartel bidez edo banku txartel bidez egiteko aukera duzue. Lehen erreferentzia egin dugu agendan eta agendari buruz esan hemen hilero izango dituzuela Zarauzko herrian bai udalak eta bai bertako eragileek antolatutako edozein motako ekitaldi, ikuskizun, hemen moten filtro badugu, zuen interesaren arabera, nolabait, ekitaldi edo saioak ikusi ahal izateko. Ikusten dezuen bezala, ekitaldi batek, badu, klik egin ezkero, zabaltzen da informazioa, bere data, nun izango dan, eta zer dagoen informazio grafikoa eta bideoak ere bertan izango dituzue. Lehen azaldu dizuegu, ze garrantzia duen albisteak eta komunikazioak nolabait web orri honetan. Eta ikuspegi horretatikan atal hau ere garrantzitsua izango da, hemen azalduko bai dira, Zarauzko udalak herritarrei helarazi nahi dizkien albiste, ohar eta komunikazio. Zerbait egongo balitz garrantzitsua gune honetan, demagun abisu laranja badagoela, edo abisu gorri badagoela, edo ur mosketa bat, edo horrelakorik balego, guztiak zona honetan, gune
honetan azalduko litzake. Hau esan da, bi atalen erreferentzia egin nahi dugu. Alde batetik gardentasuna, eta gardentasunean hainbat atal nagusi dauzkagu, eta bertan osatzen ari gara legearen ikuspegitik eta baita ere udal gobernu honen ikuspegitikan herritarrari bai esan bezala legez eta baita ere gure borondatez helarazi nahi diogun informazio guztia. Bertan batzuek web orrian bertan dituzuenak dira eta beste batzuek nola ez baita ere beste hainbat plataformetan egongo diran informazioak dira. Azken atal bezala parte hartzeari buruzko atala erakutsi nahi dizuegu, bertan zabalik dauden edo zabalik egon diren parte hartze prozesuei buruzko informazioa eta baita ere parte hartzeko plataforma izango duzue. Bertan, ikusi ahal izango duzue parte hartze prozesu bakoitzaren nondik norakoak, ze fase izango ditun, eta baita ere oso garrantzitsua, parte hartze prozesuaren emaitzak zeintzuek izaten ari diren eta baita ere kontu ematea. Noski, danok dakigu parte hartze prozesu bat interesgarri izateko, ezinbestekoa dela dagokion informazioa eta dokumentazioa helaraztea. Noski, jende aurrean ere dauden erakustaldi guztiak ere hemen izango dituzue zuen eskuragarri. Eta hori da, motxian, Zarauzko web orri berriak azaltzen dizkitzuen atal nagusienak. Gonbidatu, joateko atalez atal, eta ezagutzen zuen udala eta zuen udalak eskaintzen dizkitzuen zerbitzuak.